Ara, kaixo. Badakizu zer den hau? Hori da, pilota gorri bat. Munduko gauzarik divertigarriana da pilota gorria. Historia kontatuko dizuet. Ekinek pilota gorri bat dauka. Eta pilota gorriarekin jolastea izugarri gustatzen zaio ekineri. Horregatik gaur ere kalera atera da bere pilota gorriarekin jolastera. Tipitapa, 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 tipitapa. Bote-boteka darama ekinek pilota gorria. Eta halako batean eskuetatik ihes egin dio. Atzetik abiatu da noski, baina, bera baino azkarrago ibili da Bibi. Bai, Bibi txakur bat da, bizilagunaren txakurra. Eta pilota gorria ahoan duela, ekineren oinetan utzi du. Izugarri gustatzen zaio Bibiri pilotarekin jolastea. Eta egia zan, ekineri ere asko gustatzen zaio txakuriletsu alai horrekin jolastea. Bibi, torri nirekin, goazen elkarrekin pilota lekura. Eta alaxe abiatu dira, neskatila eta txakurtxoa, bata besteari pilota gorria pasatuz. Pilota lekura iritsi direnean, hitz ikusi dute. Hitz ekineren laguna da, eta baita Bibirena ere. Elkarrekin daudenean, izugarri ondo pasatzen dute hirurek. Hitz, kaixo! Haupi ekine, norena da Bibik ahoan duen pilota gorria? Nirea, erantzun du ekinek. Nire betiko pilota gorria da. Gurekin jolastu nahi duzu? Noski, 11 jolas asmatu dituzte hirurek elkarrekin. Imaginatu dute, pilota gorria suzkoa dela, eta erre egiten duen bola bat dela. Eskupilotan ere aritu dira. Eta baita Bibi bezala lau hanketan makurtuta, bata besteari pilota pasatuz. Ara, begira, Josemari. Hortik da, Josemari erosketak eginda etxera. Josemari! Ekineren ustez, Josemari da herriko gizonik alaiena. Josemari! Ara, hitz, ekine! Hartu, Josemari! Baina, ekarri hona, Bibi, niri pasatu didat eta... Ui, eta hau, zer da hau? Zer zabiltzate pilota gorri batekin? Jolasten, erantzun duten eskek. Jolasten, Badakizu zertarako erabiltzen dudan nik pilota gorria? Kutsi, Marilutxi! Josemari beti paiasokeritan, beti bromak egiteko prest, beti alai. Kutxuna duzu pilota gorria, ez da ekine? Beti horrekin ikusten zaitu jolasten. Eta arrazoia duka. Ekinek beti leku guztietara eramaten du pilota gorria. Ikastolara, motxilan gordeta, aitona monen etxera baskaltzera joaten denean, jolas garaietan ere berekin dauka pilota gorria ekinek. Josemarik arrazoia dauka ekine, zergatik daramazu beti zurekin, galdetu dio hitzek. Pilota gorria niretzako hitzak bezalakoa delako. Hitzik gabe ezingo nuke hitz egin. Eta pilota gorria gabe ezingo nuke jolastu. Esan bezala, munduko gauzarik divertigarriana da pilota gorria.